mugarria. Emateko Donostiako optika bateko nagusia deitu dugu. Euskarazko edabideek inolako laguntzarik jasoten ez zuten garaian, 1967an, babesa eskaintzeko publizitatea euskaraz egite erabaki zuen bere aitak, Jose Zinkunegik. Eta berak ere alaxe jarraitu du, zintzo 51 urtean, utxik egin barik, beti zeruko argian eta argian. Zatoz mesedez, Jose Mari Zinkunegi jauna. Eta mugarrian orentzat, ba, epaimaiaren esanetan, Ricardo Arregiren itzalpean irautza eta modernotasuna ekarri dutelako. Ideia laborategi izan delako. Beste edabideetarako arrobi izan delako. Labur bilduz, Euskal Kazetaritzaren ADN-a ezin hobeto islatzen duelako. Zeruko argiatik, argiara da mugarri hau. Ondo merezia. Hemen dira, aretoan, ibilbide luze horretako momentu ezberdinetako hainbat lankide. Eta zatoz oroigarria jasotzera, argiaren zuzendari Estitxu Izagirre, Josu Landa eta taldea. Argia kazetaritza independientea, txikitik eragiten, horixe da, bereko erabiltzen duten leloa. 1980 urtera arte izan zen zeruko argia, geroztik ezagutzen dugu argia bezala, eta okerrezpa gaude bintzat, datorren urtean lepeko ditu, 100 urte sortu zela. Hortxe, argiako zuzendaria, Estitxu Izagirre, argiako kazetaria Josu Landa, eta gainontzeko lankideak, beraz, ba, proiektu bakoitzaren atzean, pertsonak ere badela eta ezatzean bakarrik, aurrean ere bai. Gaur 10 mugarri horietako bat, argiarentzat izango da. Argiak eramango du bere erredakziora 10 mugarrietako bat. Eskerrik asko, bihotz-bihotzez, sari honegatik. Bereziki eskaini nahi diogu, 1980an argiari eutsi eta ekin zion lehenengo lantalde horri. Langile talde horren ordezkari hemen ditugu, Josemi Zumalabe gogoan, Iñaki Uria, Jose Mario Estolaza, Pello Zubiria eta Josu Landa. Eta argiako egungo lantaldearen izenean, segidan irakurriko ditudan hitzak zuentza dira. Bere historia azten duen herriak, arriskua omen dauka, iraganean egindako akatsak errepikatzeko. Hala esaten dute. Ez da hainbeste hitz egiten, ordea, historia ahazten duenak daukan beste arrisku batez. Iraganean asmatu zuen lekuan, orain huts egitekoa. Duela ia 4 hamarkada, gure aurretik, kazetaritza proiektu hau biziarazi zutenek asmatu zutelako, gaude gu hemen. Asmatu zutelako, esan zutenean Euskal Prentsak euskaraz izan behar zuela, gure hizkuntza burujabea izango bazen eta ez besteren etxeko maizter. Asmatu zutelako, bere buruaren jabe izango zen hizkuntza horrek behar zuela gutxienez, edabide burujabe bat. Edabide bat non langileek izango zuten hitza eta erabakia, eta ez beste edozein interes taldek. Asmatu zutelako, berezko oztopoak eta jarritakoak gaindituz, edabide hori bideragarri egiten, beste edabide batzuk sortzen, egunkari oso bat martxan jartzeraino. Ez ditugu ahazten gure aurrekoek egindako lanak. Ez dugu ahazten lan hori egiteagatik jasan behar izan dutena. Eta ez ditugu ahaztuko bide horretan galdu ditugun lagunak ere. Ahazten ez dugulako gaudegu hemen. Nondik gatozen badakigulako. Gaur, argia egiten dugunok ere, asmatu nahi dugulako,
duela 40 urte argia egiten zutenek bezala, gure garaikoak izaten eta era berean, garai guztietarako balio duten printzipio batzuen arabera lan egiten. Euskera, burujabetza eta independentzia. Ahazten ez dugulako gaudegu hemen. Nondik gatozen badakigulako. Baita nora goazen ere. Hori etxek izan dira, ez ditxu Eizagirre Argiako zuzendariaren hitzak, bidean galdutako lagunak gogoan, ez ditugu ahaztuko, eta gauza askotan asmatu zutelako. Eskerrik asko, dan hori.